bakearen kangoikoak santu egin zaitzatela, eta errurik gabe gorde dezala zuen izate guztia, zuen espiritua, zuen anima eta gorputza, Jesu Kristo gure jauna datorren arte. Jesus jauna bai datoz. Bere ama eman zigun jaunak, Eta bera dugu gure babes eta itxaropen. Adiskideok, bederatzi urreneko bigarren eguna elkarrekin otoitzean burutu nahi dugu. Gure bizitza pertsonalak atzo ikusi genuenez, arrazoi asko ematen dizkigu etxitzeko, eta asko kostatzen zaigu gure esperantza sendatzea. Gizartearen ibilbideak zalantzazkoak eta ilunak dira. Elizarenak ere ilunak eta pobretuak. Eta esperantza, aurrerako bidea urratuko digun esperantza, triste daukagu, saminez erorita. Eta burua jaso beharra daukagu aurrera egitekotan. Mariak, Jesusen amak, Jainkoaren promesa beti bihotzean gorde eta hausnartzen zuen, eta hortik ateratzen zuen itxaropena. Mariarekin bat egin eta kanta dezagun. Amagos batzen, gure zazu jauna belarri honi entzuna zazu. Gizagaxo eta behartxo baina ozu. Zintzo baina ez dizunekin zaindu nazazu. Zuran ustean duen morroia usan baezazu. Nere jainko zaitut errukinitaz jauna, zuri deiez atergabean ibainaiz. Ala ezazu horrorio begarrimaz, zugara ona baizera jauna eta kopibera, deitzen zaituzten guztientzat ongi nahi ez betea. Entzun jauna nere otoitza, adi nere eskariaren moza. Egun larrian deikari nauzu, entzungo bai nauzu. Zurekin egonik ezakauna jainkoena, zurekin egantzekonik ezatekineta. Egin dituzun atzerri guztiak, etorriko dira jauna zu jaurestera, eta zure izena ospatzera. Adia zera da bigarri ginen, zu margarri zera jainko. Zure bidea erakuse zaidazu jauna, zure bian ibil nadi. Emaiozu leialtasuna nere bihotzari, zure izenaren beldu dadi. Gorexo zaitut bihotzoso, jaunaren jainkoa, beti ospatuko du zure izena. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen
eskerrak emango, zure hitzak entzun dituzulako. Eskerrak emango dizkio zure izenari, ona talde jala zarelako. Zure izak baino zure izena, egin handiako. Otsegin izunean entzun ninduzu, eta nere bihotzean kemena indartu duzu. Eskerak eman ezaizkizuen jauna, lurreko errege, zure autoitzak entzutera. Ospabitzate jaunaren bidea, handia da jaunaren dirdaia benetan. Benetan garaitan jama, uniari dio begirazen, arroa berriz funditu ez daruzen. Larrialdian abilela zuk bizkortzen nauzu, nere etzaien haserrea aurka eskua didazu luzatzen, eta zure eskuinak nau salbatzen. Bukaratu jaunak nire alde hasia, ediko daru jauna zure maitasuna, ez eskutik utzi, zure eskuz egin duzuna. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldietak gizaldietan, amen. Doa zuzera, goragarri, jauna baizaitu, zuen izaren apakarri. San Pablok erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, oraindik pekatupean indargabe ginela, jainkoak erabakitako garaian, gaiztoen alde hil zen Kristo. Nekez, hilko litzateke norbait pertsona zuzen baten alde. Agian bai, badaiteke norbait pertsona on baten alde hiltzeko preste egotea. Baina Kristo, gu oraindik pegatari ginela, hil zen gure alde. Honela erakusten du jainkoak guri digun maitasuna. Orain, jainkoak Kristoren odolaz onartu gaituelarik, zenbatez gehiago ezote gaitu salbatuko zigorretik beraren bitartez. Zeren eta etsai ginelarik, jainkoak bere semearen heriotzari esker berekin paketu bagintuen, behin paketuz gero, zenbatez gehiago ezote gaitu salbatuko beraren biziaz. Are gehiago, jainkoaz harro gaude Jesu Kristo gure jaunari esker. Beroren bitartez, jainkoarekin paketzea iritsi baitugu dagoeneko. Jaunak esan.
Itxaropena, fedea eta karitatea dira bertute teologalak. Eta hirurak kristau bizitzaren esentzia gordetzen dute. Itxaropenak adierazten du kristau izatearen helburua. Horregatik, Pablo apostoluak itxaropenean poza sentitzera, nahigabean pazientzia izatera eta otoitzean saiatzera gonbidatzen gaitu. Bai, itxaropena indartzea dagokigu. Fedea pozgarria eta karitatea sutsua izan daitezen. Bakoitza doainezko zerbitzua emateko gai izan dadin. Jakinda hori itxaropen hazi emankor bihur daitekeela jasotzen duenarentzat. Baina zein da gure esperantzaren oinarria? Hori ulertzeko ona da gure itxaropenaren arrazoietan sartzea. Betiko bizitzan sinisten dut, horixe da gure fedea. Eta kristau itxaropenak funtsezko oinarria horra aurkitzen du. Itxaropena, izan ere, bertute teologala da. Vatikano bigarrengo konzilio ekumenikoak honako hau dio. Jainkoaren oinarri hori eta betiereko bizitzaren itxaropen hori falten direnean, giza duintasunak oso lesio larriak jasatzen ditu. Eta bizitzaren eta heriotzaren erruaren eta minaren enigmak konpondu gabe geratzen dira. Eta askotan, gizakia etsipenera eramanez. Bizi gaitezen beraz, haren etorreraren zain. Eta harengan betiko bizitzeko itxaropenean. Espiritu horrekin egiten dugu gure lehen kristauen dei sutsua. Zatoz, Jesus jauna. Ederra zera Maria, ederra zera Maria, eta jatorrizko erruri, ez da zuga, eta jatorrizko erruri, ez da zuga. Jerusalengo dirdaia, zu Israelgo alaitazu, zu gure herriaren handitasuna, zu bekatarien bitarteko, Senideok, itxaropena indartzeko deia egin zaigu. Gogoan izan ditzagun, beren itxaropena zaurituta daukatenak, erabat etsi dutenak, aurrera biderik ikusten ez dutenak. Usterik onenaz esan dezagun, jauna indartu gure itxaropen zauritua. Jauna indartu gure itxaropen zauritua.
Jauna, zuk badakizu bizitza nola mindu zaion gizon eta emakume askori. Ez diote beren bizitzari inolako irtenbiderik eta sentidurik ikusten. Horientzat zure presentziaren kemena eskatuz, gogoz esaten dizugu. Jauna, indartu gure itxaropez zauritua. Jauna, kanpotik gure herrira etorri ziren etorkin asko erabat frustratuta eta etxita aurkitzen dira. Ate eta leiho guztiak itxi egin zaizkie. Gehien sufritzen ari diren etorkinentzako giza duintasuna eskatuz esaten dizugu. Jauna, indartu gure itxaropez zauritua. Jauna, badakizu sufrimenduaren hotza eta samina zer den. Begira, gaixorik edo bakardadean saminez dardaraz bizi direnei. Sufritzen dutenentzat bihotzeko bakea eta osasuna eskatuz esaten dizugu. Jauna, indartu gure itxaropez zauritua. Jauna, Mariak, une zailenetan ere, ez zuen etxi. Emaguzu, Mariaren barne sendoa. Emaguzu, haren esperantza. Mariaren babesak zaindu gaitzala gure eguneroko bizitzan. Ez gaitzatzu, jauna, eskutik utzi. Mariari begira eta berak babestuta esaten dizugu. Jauna, indartu gure itxaropez zauritua. Jauna, badakizu ahulak garela. Badakizu gure itxaropen zaurituak ez digula behar adina indar ematen. Eman zure espiritua eta indartu gaitzatzu zure bidean aurrera egiteko. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, milagus et spes nostra salve. A te clamamos, exules Virgine, a te suspiramos, fielmente in la lacrimarum ella advocata nostra in nostros misericordes ad nos confere et Iesum benedictum fructum ventris nobis post hoc exilium obsende. Otois curiante, ja in cuore la Madone orre. Jesus Christo Maria bitarteko, jaunaren grazia lagun dakigula beti. Amen.
Gloria